Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Eta gaurkoan, Nafarroako erraldoiak saioan, hemen gaude, Arrosabia eta Azpilagainan arteko mugan, momentu hauetan, bertan Iker Bastarrika eta Ekai Garridorekin elkartu gara, Gartxot konpartsako kide direnak, egunon? Egunon. Egunon. Konta iguzu, noiz sortu zen zuen konpartsa? Pues berez, 2008an sortu zen jai batzordea, Azpilagaineko jai batzordea, eta behar zuten, auzo mailan behar zen konpartsa bat txikiekin egoteko, zaldi toritoak eta hori. Eta orduan, bai Javier García eta Begoña Azpirotz sortu zuten erraldoi hauek, atzean dauden erraldoiak. Eta nola sortu zen konpartsa? Non bultzatu zuen konpartsa bere hastapen horietan? Konpartsa bultzatu zuen berdinak, Begoña Azpirotz eta Javier García. Eta hasi ziren hitz egiten auzoko gazteekin, nahi duzu konpartsara apuntatu, eta hori ailegatu zen egotea hemen 5-6 pertsona, lau erraldoiekin egoteko. Eta zer helburu betetzeko sortu zen? Berez txikiak ez zeukaten, berez jaietan eta auzoko egunean eta hori, zegoen nola txikiak zer egite dute goizean, agian erraldoiekin egotean. Berez egoten zara erraldoiekin. Eta ez zegoen erraldoiak, orduan bai sortu zen helburu horrekin, txikiak bere aisialdiako. Besta giroan, aukera bat gehiago edukiz hori da, bai. Eta orduan, hastapen horietaz, zer badakigu? Konpartsa berez nahiko berria da, ez? Bai. Eta zer dakigu hastapen horietaz? Nolakoak izan ziren? Berez, lehenengo momentuan izan ziren zailak, egin behar zenuen dantzak, egin behar zenuen jendea bals pausoa ikastea, orduan bai izan ziren zailak, baina gutxinaka, hasi ginen moldatzen ongi eta atera zen. Eta erraldoietarako ze pertsonaia aukeratu ziren? Hauek bidira Errekamari eta Basa Jaun, pertsona mitologiko batzuk, beste bi horiek dira Gerrieder eta Gartxiko, dira bikote, eta hau da Akerra, beste pertsona mitologiko bat. Eta nolatan aukeratu ziren pertsona hauek? Hauek, bi Errekamari eta Basa Jaun zen gino bat egiteko euskal mitologiari, zeren ez daude erraldoi asko mitologia beri buruz hitz egiten dutenak. Orduan, guk pentsatu genuen, egingo dugu euskal mitologiari buruz eta hori. Eta gero beste biak, Gerrieder eta Gartxiko, ziren Iruñeko bikote bat, eta Peste Beltzean hil ziren hauek. Zen genuen historiatzaile batekin eta guzti, eta berez ez dira fikziozkoak, eta berez errealak dira, existitu dira, zeuden Peste Beltzeko listan, hil ziren jendean, ez zeuden hauek. Eta ziren bat zen kanpesinoa eta beste bat zen ama etxeko handera. Eta pertsonaietan, zen izan da evoluzioa? Konpartsak izan zituen hasieratik gaur egun arte? Bai, hauek mantentzen dira berdin, ez dira ez da ukitu bat, bai, egin direla
eskuak, remodelatu eta hori, baina, bueno, ez. Baina bai egin direla bi erraldoi handiak. Bai nagusiak, 18-17 urte heltzerakoan, ez ziren sartzen erraldoi txikietan, eta uzten zuten konpartsa. Eta bai pentsatu genuen egitea erraldoi handiak. Eta 2013-2014ko neguan edola, hasi ginen erraldoi handiak egiten. Eta dira mutila Pedro Mariskala, dela Nafar erreinuko ejertzitoaren burua. Eta bera egon zen, Pedro Mariskal egon zen atxilotua Gaztelako erreinuaren kartzelan edo hori. Eta gero Juana d'Albret izan zen ja Nafarroa hegoaldean konkistatuta zegoenean, Frantzian jarraitu zuen Juana d'Albret berez Nafarroa gobernatzen. Eta bere izan zen Biblia euskeraz traduzitzeko agindu zuen pertsona. Eta hori, hauek dira biak. Eta ez da gino bat egitea Nafar historiari buruz. Orduan hor ikusi dugu pixkat, zuen konpartsako pertsona ezberdinen aukeraketa horren zergatia, zein den. Erraldoi eta zuen pertsonaien, konpartsako pertsonaien egilei dagokionez, nola egiten duzue? Izan da ere bai ezberdintasun aldaketarik, pertsonak egin zen dutuenean astapen horietan noreri eskatzen zioten egitea, eta gaur egun pertsonaien bat azkeneko erraldoi hauek egin dituzuenean noreri eskatu dituzuen egitea. Bai, esan dizuan moduan, Begoña Azpirotz eta Javier Gartzia berez bultzatu zuten konpartsa egitea eta egin zuten erraldoiak. Berez, gorputza eta kabaietea eta estruktura egin zuten beraiek biek. Eta bai gero arropa, auzoko modista bat egin zuen, Doain. Berez, eta gero ere bai auzolanean ere bai egin zen, ez? Osea, guztiok batera bai beraiek izan ziren buruak egiteko gorputza eta hori, baina bai egin genuen guztiok elkarrekin. Osea, berez, auzo guztia uste genuen behar genuela erraldoiak eta auzo guztia bultzatu zen. Eta materialari dagokionez, zer erabiltzen duzu egiteko? Fibra de vidrio. Guztiak, osea, tanto erraldoi handiak, como erraldoi txikiak. Eta ezaugarri fisikoak, hau da, altuera, pixua, hauek, hasieratik pixatu izan dira, 18 hauek biek, Gerri Eder eta Gartxiko 18 kilo, eta Basa Jaun eta Errekamari 20. Osea, daukate 2 kilo diferentzia. Eta gero alturan dira guztiak berdinak, 10, 20, ez dakit, justo, baina bai, armen bitarte. Eta jantzi dagokionez... Barkatu. Eta hauek biek, bai pisua lehen egiterakoan pisatzen zuten pilo bat, en plan 60 kilo, eta karo, ez zegoen inork hartzeko hau. Osea, te dejabas la espalda eta hori, eta bai pisatzen du 60 kilo, eta egin zuten gorputza berriro, Platerok egin zuen gorputza. Eta orain, 35, 40 kilo inguru pisatzen dute. Imaginatzu, bertze material bat erabiliz, pisu gutxiago... Bai, ez dakit ze material erabiltzuten, baina bai, da beste material bat. Eta jantzi dagokionez, nola egiten duzuen? Esaten diogu auzoko modista bati, Amelia deitzen da. Orduan bai eskatzen diogu eta berak egiten digu favore hori. Eta zenbat kostatzen zaizue? Berez egiten digu doainik. Ez digu ezer kobratzen, azkenean bera ere bai ikusten du beharrezkoa dela erraldoi batzuk egotea auzoan, orduan berez ez digu ezer kobratzen. Hora ateratzen zuen pixate konpartsa, ez? Hori da, bai.
Eta orain doinuak, dantza eta koreografia galdeetara pasako gara. Zuen konpartsan gaur egun zer dantzatzen duzue? Gaita eta tamborrekin, balsak, kalejirak, polonesak eta hori guztiak. Eta bai, batzutan, izan dugu espektakulo bat, duela gutxi, udan izan genuen espektakulo bat, eta bai kilikiekin egin genuen jota tapurrusalda eta aurresku bat. Eta koreografia berrikuntzak nola lantzen dituzue? Berez egiten dugu, guztion artean egiten dugu talde modu bat, talde moduan, entsaio batean, beharrezkoa dugu, beharrezko ikusten dugu bals berri bat egitea, egiten jartzen gara borobil batean, eta jarriko dugu bueltan 4, el de 6, no sé qué. Eta handik hasten gara bals berriak egiten, daukagun balsak dantzatzen. Repertorio luzea edo handia baduzue edo beti koreografia gutxi batzukin egiten dituzu zuen lanak? Izango dugu 6-7 bals, bai direla handiekin daukagu orain berri bat, eta hori txikiek ezin dute dantzatu. Eta beraiek ere bai daukate beste bals bat, gu ezin dugula dantzatu. Orain, zuen ekitaldien inguruan, zein izaten da zuen urteko agenda? Normalean hasten gara apirilan dela Arrosadiako auzo eguna, eta han hasten gara kalejira egiten, Arrosadian da beti berdina. Da beti buelta la manzana, eta hori, gero aste jarraitzen dugu, agian, jaien bat edola, gero, baina ziur daukagu Arrosadiako jaiak, Azpilagainoko jaiak, auzoko egunak, eta gero bai daukagula intentzioa Bartzelonara joatea urteren batean, egitea interkambio bat Bartzelonako konpartsa batekin, eta guk joatea gara eta beraiek etortzea ona. Orduan bai daukagula pentsatua hori pendiente, baina bai, izaten dira auzoko egunak, jaiak, gero lentzero, inauteriak, eta gutxi gehiago, eta gero ere bai egiten dugu interkambioa, adibidez aurten izango dugu Errotxapeako jaietan, izango dugu interkambio bat, gu joango gara Errotxapeako jaietara, eta beraiek etorriko dira hurrengo urtean edola, ona auzoko jaietan. Elkar trukea nahiko ematen da, ez? Bai, gure filosofia edo hori da, konpartsen artean da, adibidez, elkar trukea eta ez dirua, ez? Berez, ez dakit, hori da gure filosofia, adibidez, beste konpartsak izango dute beste filosofia bat. Bai, besta giro baten alde, ez? Hori da. Eta urte parazpada bat dituzuen konpartsak, zenbait lekutan ibili zarete, non egon zarete? Egon gara Trapagaranetik, hori dagoela Bizkaian, Baltierrara arte. Egon gara Euskal Herri osoan. Bai egon ginen Zeledon txikiren jaitsieran, eta bai mugitzen garela bai Iruñerri aldeetik. Baina bai mugitzen garela Herriberrara, Leitza ere bai joan gara, egon gara leku Euskal Herriko txoko guztietan. Nahiko txo mugitzen zareten konpartsa zarete, eta gainera ere gauz ezberdinak probatu dituzu, ezta? Bai urte honetan pandemiarengatik ez gara auzo edo herritik mugitu, eta orduan guk pentsatu genuen, egingo dugu antzerki moduko bat, Iturramako Zibiboxean, eta hori egin genuen antzerkia eta ere bai egin genuen ipuin moduko bat. Da gola hori, egin zuen konpartsako ama bat, eta hori, daukagu hainbeste proiektu buruan eta egin ditugunak.
Erraten nuen moduan, zuen konparsak urte parrasta ditu, eta guzti hauetan ere anekdotaren bat pasatu izango dezu, ezta? Bai. Pues adibidez, kontatuko dizuet bat, bueno, orain farre egiten dugu, baina momentuan ez ginen asko farre egin. Adibidez, Juan Adalbert erori zen egun bat inauguratzerakoan egun bat lehenago. Eta berez, erraldoia ezer egin, berez apurtu zitzaion pixko bat nudilloak, eta baino bai barruan zegoena esgintze bat egin zuen belaunan. Orduan... Esgintze bat, ez? Esgintze. Eta zer nolako izan zen inaugurazio hori? Ikaragarria. 13 konpartsa Euskal Herriko txoko guztietatik etorri ziren. Adibidez, ni momentu hortan egoen txikiekin, ni nintzen txikia, orduan nintzen txikiekin eta nintzen lehena. Eta bereek azkenak. Eta geunden pinganillo gualkitalki batekin hitz egiten. Pues han empezau, no seke, ez bai. Eta gu iristerakoan, oraindik handiak ez ziren plazatik atera, izan zen... Ibilbidea, imaginatzeko pixkate zer... Pues zen, Arrosadiako, ezakin nola ditzen den plaza, baina, bueno, Zaragoza etorbidetik, igo ginen, gero, egin genuen buelta Azpilagainatik eta gero buelta leku berdinean. Karo, guri itxi ginen leku berdinera eta oraindik jarraitzen zuten konpartxeakan eta itxoin genuen, egin genuen ibilbide pixko bat luzeago konpartxak ibilbide guztitatik hori, betetzeko ibilbidea eta ja sartu ginen guztiak eta ja moldatu ginen. Orain konpartsaren egoera gaur egun aztertuko dugu pixka bat, momentu hobetan zenbat partaide zarete? Gara 30 eta adina gaude 4 urtetik, 21 urtera. Eta auzotar bat konpartsan hasi nahi duenean, nola izaten da ikaste prozesu hori? Pues berez, tortzerako momentuan bai aurkezten diogu guztiei, begira, pues dauda Periko, kaixo, eske, tal, berez dira oso txikiak, da 4 urtetan. Eta saiatzen gara lehenetariko gauza, balsak astera dantzatzen hasi baino lehen, bals pausua, garrantzitsuena. Ez da nola tortilla bat egitea, tortillarik arrutzarik gabe. Orduan bai lehenengoa da bals pausua eta ja bals pausua kontrolatzen duenean, hasten gara balsekin, ikastea balsak. Eta normalean aurrak izaten dira hasten direnak edo adin bateko jendeare bai sartzen da? Bai, orain berez sartzen dira txikiak, 4 urtetatik 6, 7, baina orain gu adibidez daramatzagu 6 urte dola konpartsan, orduan ja hori da, jende berriarik ez da sartu, handia ez dira sartu, guztia txikiak. Eta badugu nolabaiteko emakumearen presentziarik konpartsan? Ez asko, egia esan dagoela bat, soilik bat. Baina, hori bai pentsatzen ari gara, bai genuen 3-4 emakume, baina, azkenean geratu da bat, baita pena bat. Eta pertsona lortzeko, zaitasuna dituzue, behar duzue pertsonak edo ongi zabeten bezala? Momentu zongi, bai agian behar dugu batzutan, irteera batzutan, errealdoi handiekin behar dugu laguntza, zeren gara 4, orain gara 6, baina bai agian bat dagoela lanean, bestea ikasten, bestea azkenean geratzen gara 3, eta adibidez, pasaren aktuazioan egon ginen 2 erraldoientzako pisatzen dutela 40 kilo, bat erraldoi batean eta 2 beste erraldoian, orduan izan zen matador. Eta hauetako bakoitzak zenbat erabiltzaile behar izaten ditu erraldoi hori? Normalean gu beti izan gara 4, orduan 2 eta 2, baina bai berez izango litzateke 3 eta 3. Eta burundiak ere bai dituzue, zenbat bai dituzue? Hemen 6. Bai, dira denak euskal mitologiari buruz dira, eta Mari, Inquisidore,
akerbeltz, sorgina, Mamur. mamur eta dragoi. Eta hauek erabiltzaile bat imaginazio dut beharko. Bai, ez duzu sartuko bi. Ez. Konpartsa batek lan handiz badu atzekalde horretan, guk bezetan nola erraldoien dantzak ikusten ditugu, baina bada ez? Bada lana horaz. Bada lana. Azkenean egon bartzara, gu adibidez daukagu aste arte eta aste azkenetan 6etan entsaioa. Eta bai dagoela entsaioa, ere bai dago gestionatzeko momentu, zure aisialdiako momentua lapurtzen duzu konpartsa gestionatzeko. Eta hori, eta azkenean dago lana, Eta erraten zenuen 6 urte eramaten dituzula konpartsan, gainera zure denbora librean bertara etortzen zarete, baina modu batean bertzen ere zerbait ona ekarriko dizu, arrazoi batengatik hartzen duzu horako konpromesua. Bai, azkenean, zuri jendea etortzea zuri ikusten dantzatzeko, da nola, ilusio bat ematen dizu eta gero ere bai, konpartsan azkenean egiten duzu familia moduko bat. Azkenean 6 urte daramatzazu eta ikusten duzu konpartsaren evoluzioa, jende berria, joaten diren jendea gero ikusten duzu, dagola, eta da nola familia moduko bat eta da superpolita hori. Gero hemen ere bai, konpartsaren barruan lan dinamika bat sortuko da, ez? Zuen arteko giroa eta polita izango da, ez? Bai, berez polita da, baina bai batzutan izaten dugula liskar batzuk, baina bai, normalean moldatzen gara ongi, guztiak berdin pentsatzen dugu, orduan ez dago liskaran asko. Eta azken galderekin joango naiz, ze onarpen sozial ikusten zuen bertako auzue dutela zuen konpartsarekiko? Hombre, berez auzoarengatik ez balitz, erraldoi hauek ez ziren existituko. Berez, auzoa bultzatzen da erraldoi hauek bizirik mantentzeko. Orduan onarpen oso ona, bikaina. Nolakoak izaten da harreman hori? Zuek kaleratzen dituzuenean zuen konpartsa, zera ikusten duzuena? Zer esertzen da? Giro ikaragarri etortzen da auzoko txikienak, etortzen dira zuri ikustera, zuri erraldoiak ikustera, baina zut zaude barruan, orduan zuri. Eta nire ikuspuntutatik da nola ikaragarria. Zein erango zenukete dela pertsonarik maitatuena konpartsaren barruan? Buru handi bat, akerra, hori dagona, hau, atzekoa. Bai. Eta azken hausnarketa bezala, bi eskatuko dizuet, zer gustatuko litzaizuke izatea zuen konpartsaz hurrengo urtetan? Norantz joatea nahi duzue? Niri jarraitzea horrela, jendetza ikaragarria dagoela, giro oso ona, eta bai, helburu Bartzelonara dagoen helburu hori, betetzea behingoz, eta daramatzagu 2 urte horrekin, eta orduan betetzea behingoz eta hori. Eta zukekai? Nigatik, Euskal Herritik gehiago ateratzea. Ez zentratu hainbeste hemengo auzoak, baina beste lekuetara, eta ere Euskal Herritik kanpo. Bago konparsa bat, behar dena San Ferminetan Burgosera dantzatzera, eta hori izango zen oso guapoa. Baiaki, zuen desirak betetzea espero dut. Eskerrik asko gaurko goiz honetan guri tarte bat emateagatik, eta ongi segi. Mi esker. Agur.